Os batez alkarturik zugana gatoz jauna, zugana gatoz jauna, emaiguzu zure argi grazita maitasuna, entzun arren jauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jainko aitagatik eta Jesu Kristo gure jaunaren gandik, pakea, maitasuna eta sinismena zeuekin. Eta zure espirituarekin. Bazenide maiteok gaurko egun honetan, gure jangoikoari eskatu dezaiegun, eskatzen diogu gure eman dezaigula behar ditugun graziak, geure fede bide honetan aurrea egin ahal izateko. Eta presta ezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko zoriona. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztidun errukitsua, urrundu gugandik eragozpen guztiak, gorputzez eta harimaz geure buruaren jabe izanik, askatasun osoz zure nahiabete dezagun. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. San Joan apostoluaren bigarren gutunetik. Andre aukeratua. Poz handia izan dut, egiaren arabera bizi direnak zuen artean badirela jakitean. Aitagandik hartu dugun aginduari jarraituz bizi direnak alegia. Eta orain, Eliz elkarte agurgarri hori, arren eskatzen dizut, maita dezagula elkar. Ez dizuet agindu berri bat idazten, hasieratik duguna bera baizik. Eta maitasuna jainkoaren aginduen arabera bizitzea da. Hasieratik ikasi duzuen bezala, agindu honek arautu behar du zuen jokabidea. Engainatzaile asko sortu da munduan, Jesu Kristo egiazko gizon egin dela aitortzen ez duen asko. Hori dioena da engainatzailea eta antikristoa. Zabiltzate kontuz, gure lanaren fruitua gal ez dezazuen, baizik eta sari oparoa jaso dezazuen. Kristoren irakaspenean iraun gabe, aurrerago joan nahi duenak ez du jainkoa berekin. Irakaspenean irauten dutena berriz, berekin ditu aita eta semea. Jaunak esana. Zorionekoak jaunaren legebidean dabiltzanak. Zorionekoak jaunaren legebidean dabiltzanak. Zorionekoak jokabideak atxagabea dutenak, jaunaren legebidean dabiltzanak. Zorionekoak haren manamentuak betez, haren bila bihotz-bihotzez dabiltzanak. Zorionekoak jaunaren legebidean dabiltzanak. Bihotz-bihotzez nabil zure bila, ez utzi ni zure aginduetatik saiesten. Gogoan jasotzen du zuk hitzemana, zure aurka pekaturik ez egiteko. Zorionekoak jaunaren legebidean dabiltzanak. Egiozu on zeure zerbitzari honi, biziko naiz eta gordeko du zure hitza, ireki nere begiak,
ikus ditzadan zure legearen irakaspen harrigarriak. Zorionekoak jaunaren lege bidean dabiltzanak. Aleluia, aleluia. Izan bihotz eta jaso burua, hurbiltzen ari baita zuen askapena. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: como sucedió en los días de Noé, así será también en los días del Hijo del Hombre. Comían, bebían, se casaban los hombres y las mujeres, tomaban esposo, hasta el día en que Noé entró en el arca. Entonces llegó el diluvio y acabó con todos. Asimismo, como sucedió en los días de Lot, comían, bebían, compraban, vendían, sembraban, construían. Pero el día que Lot salió de Sodoma, llovió fuego y azufre del cielo y acabó con todos. Así sucederá el día que se revele el Hijo del Hombre. Aquel día, el que esté en la azotea y tenga sus cosas en casa, no baje a recogerlas. Igualmente, el que esté en el campo, no vuelva atrás. Acordaos de la mujer de Lot. El que pretenda guardar su vida, la perderá, y el que la pierda, la recobrará. Os digo que aquella noche estarán dos juntos, a uno se lo llevarán y a otro lo dejarán. Estarán dos moliendo juntas, una se la llevarán y a la otra la dejarán. Ellos le preguntaron: ¿dónde, Señor? Él les dijo: ¿Dónde está el cadáver? Allí se reunirán los buitres. Jaunak, esana? Ohituta gaude Jesusi aitzeaz zerbait bere hitzek normalien aitzen ditugu eta zerbait hitz politek hartzen ditugu, maitasunari buruz egiten du, denok maitatu, baina Jesus baitare maitasunetaz hitz egiten du, baina baitare egiataz ere hitz egiten du. Eta bea kontziente da jende guztia maitasunaren eredu horrekin edo gida horrekin ez dala bizi. Orduan maitasunaren gida hortan edo bide hortan ez dabiltzenak, dabiltze Loten egunekoek bezala. Jaten zuten, edaten zuten, erosten zuten, saltzen zuten, ereiten zuten, eraikitzen zuten, zerbait behaientzako bizizian, ezta? Behaiek zuten erdigune. Behaiek ziran munduaren eta bere bizitzaren erdigune. Eta hor ez dago maitasunik. Amor propio deitzen diote gaur egun, no existe el amor propio, es interés. Que no nos engañen en ese aspecto, ¿está? Ez dao norberarekiko errespetua eta norberarekiko onartzea, ezta? Baina el amor siempre es para los demás. Inoiz ez da guretzat. Ez, inoiz ez da guretzat. El amor siempre es para dar. Eta batek maitasun hori beretzako pentsatzen baldin badu, oker dago. Eta horrek erakusten digu gure jangoikoak,
Zan nahi dut, maitasunez bizizan pertsonari, Jesus deitzen diogu, bera etzun ezer egorde beretzat. Hil egintzan. Bestengatik, guregatik. Hori da maitasuna. Ez? Bere bizia gordetzen duena, galdu egingo du. Gaurko evangelioak, eta bere bizia ematen duena, irabaziko du. Pues esa es la clave de la vida, ¿eh? No solo la clave del evangelio y del cristiano, ¿eh? Entregarse por amor. Puede haber una entrega también, no siendo por amor, sino por interés propio, o por interés. Pero el amor siempre es donativo, es decir, se da gratis. Si no hay esa gratitud, no hay amor, hay alguna otra cosa. Y eso es lo clave de esto que hoy el Señor nos quiere decir, ¿no? Que si no vivimos para y con el amor, vivimos para nosotros, para con nosotros. ¿Y eso qué nos hace? Pudrirnos. Cada vez pudrirnos más. Como personas estoy hablando y como humanidad. ¿Qué le pasó a Sodoma? Se cerraron. ¿Qué le pasó? Que se cerraron en ellos, solo buscaban su interés. El Señor las maldijo y no quedó nada. Y muchas veces el Señor las Escrituras nos tienen que interpelar para saber ¿a qué estamos llamados? El Papa Francisco dice una cosa muy sencilla, pero muy edificadora, ¿no? En algún funeral últimamente creo que lo he dicho, ¿no? El corazón, cuando nos encontremos con el Señor, el corazón tiene que estar lleno de heridas, deformado. Tiene que estar que el Señor se pregunte, pero si esto no es un corazón. Pero eso es lo que quiere el Señor. Porque ese corazón denota que esa vida ha sido vivida en entrega a los demás. Si tenemos un corazón perfecto, de la misma manera que trabajado, de la misma manera que el Señor nos lo ha dado, es un corazón de museo, en donde ha sido muy protegido, muy cuidado, que no le pase nada, ¿eh? ¿Eso qué quiere decir un corazón de museo? Que ha vivido para sí, que ha vivido por encima de la vida, que la vida no ha pasado por esa persona. Y qué triste que tengamos un corazón de museo. Las cosas de museo solo son para ver y nada más. Allí perduran años y siglos, ¿pero para qué? Para la contemplación de los demás, nada más. Y nosotros no tenemos un corazón para una contemplación. Tenemos una vida y un corazón para desgastarnos, para entregarnos, para morir por aquel que necesita. Ese morir en la entrega, ¿no? En la escucha, en el acompañamiento. Pues hoy le pedimos al Señor que seamos ejemplo para esta sociedad en eso, en esa entrega, sencilla, humilde, pero, y aquí viene lo importante, profunda. Y Madre Teresa de Calcuta decía, el amor tiene que doler en este sentido. Cuando yo amo a otra persona, me estoy dando y su situación me interpele, me toca y me duele lo que ella está sufriendo, lo que él está sufriendo. Pues hoy le pedimos también al Señor y a Madre Teresa de Calcuta que ese ejemplo de entrega que vivió ella también nos lo dé a nosotros, ¿no? En nuestro entorno,
con los nuestros en nuestro pueblo. Jesusen izenean bildua gaudelarik, egin dezizkiogun eskariak uste honez Jainko aitari. Gure Elizbarrutiko elkartearen alde, gure gotzaien alde eta Elizbarrutiko pastoral lana bultzatzen dutenen alde. Egin dezaigula denoi argi, gure eginkizuna bete dezagun, eska dezaigun jaunari. Lanik ez dutenen alde, denen eskubideak eta beharrak kontuan izanik, ezkin dezatela gizarte honek, denei lanerako aukera, eska dezaiegun jaunari. Arrantzale eta itsas gizonen alde, beren lan gogorrean suma dezatela Jangoikoaren laguntza, eta bizi dezatela beren artean elkartasuna, eska dezaiegun jaunari. Elkarrekin eukaristia ospatzen dugun onalde, lagun dezagula zenide arteko batasuna bizitzen, eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren Jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ikarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakere lanak sortua. Hau sengo zaigu, betiko zorenaren hogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren Jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ikarri zugun ardu hau, matxo indarrak eta gizakere lanak sortua. Hau sengo zaigu, betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna, begionez, geure sakrifizionei, eta egizu ardezagula parte fede handiz, orain sakramentuz ospatzen dugun zeure semearen nekaldian, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra Jangoiko gure jaunari, egoki da bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna aita guzti santu Jainko alguztidun beti erekorri. Zuzara Jainko bizi eta egiazkoa, zure dizdirak lurbira osoa betetzen du. Baina batez ere zeure irudia egiten duzun gizakiarengan, utzi duzu zeure aintzaren zantzua. Zuk dei egiten diozu gizakiari, eguneroko lanaren bitartez. Zurekin batera aurrera eraman dezan, zeure kreazio egitasmoa. Zeure espiritua ere ematen diozu, zuzentasunaren zerbitzari eta bakegile izan dadin, gizaki berria den Kristorengan. Horregatik ingeru eta santuekin batean, zeure intzaren goratzarrea besten dugu, poz batean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna, Osana, Osana, Osana zeru hoienetan. zeru lurra beterik dauzka zure diztirak. Osana, Osana, Osana zeru hoienetan. Bedeinkatuak jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, Osana zeru hoienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santo garduek zeure espiritua isuriz.
Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolarin kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zuberriz etorri arte, hau da berri. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta Santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Beatriz, Antonio, Lourdes, Joaquín, Mercedes, Álvaro, José Ignacio, Juana, María Ángeles, Agirrezabalaga zendian hildako zenide guztiek, Kepa, Jesus, Alicia eta Iñaki eta familian hildako zenide guztiek, Eva, eta Romate Testeibar zendian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gure gunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errag bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea.
Honemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak. Jauna, Doatzu bihotz garbiak, ikusiko baitute jainkoa. Doatzu bihotz garbiak, ikusiko baitute jainkoa. Doatzu bihotz barnez pobreak, haiena baita zeruetako erreinua. Doatzu bihotz garbiak, ikusiko baitute jainkoa. Doatzu bihotz garbiak, ikusiko baitute jainkoa. Doatzu otzan eta eztiak, agindutako lurraz baitira jabetuko. Doatzu bihotz garbiak, ikusiko baitute jainkoa. Doatzu bihotz garbiak, ikusiko baitute jainkoa. Egin dezagun otoitz. Zure doainez janariturik, eskerrak ematen dizkizugu jauna, eta zure bihotzonari eskatzen diogu, sakramentu honetan eman diguzun Espiritu Santuaren indarrak, iraun dezala gugan, eta eman dezaigula leialtasunean bizitzeko grazia. Jesu-Kristo gure jaunaren bitartez, ohartxo bat, ostiraletan gurtzea ukitzen dugu, gaurko honetan ez dugu izango 8:00 kontzertua azten dalako hemen parrokian. Como todos los viernes solemos tener la adoración del Señor. Este viernes, dado que tenemos el concierto a las 8 de la tarde, no tendremos adoración. Jauna zuekin, eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Agur Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxasoko izar, distiratzailea. Agur zeruko eguzki, Boskidaz betea, agur bekatarien, gaia eta estalpea. Agur bekatarien, gaia eta estalpea. Baina zugandik alde,
bihotzak ezinto, zure gana dijoa, zugan biztu nahi du. Virgin pareja peja, bedenkana zazo, agorra manerega, agur, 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 agorra manerega, agur, agur, agur. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu arratzaldeon, eta gauon bat izan dezazuela.